espirituak. Martxan da? Bai. Espirituak ondo, azken aldian bagabiltz horregaz, bai, Bai, botere eskutuak eta ditugu. Entzun, Antxon, afari egin edo harriku egin? Ni prestatu. Bai. Beti. Bai, kozinatu da garbitu dezala beste batek. Lagun batek esan didalako, miluz hasita beti nago harriku egiten. Itxaron apurbet, hasi 5 minutu berandu, besantzat, hasi zua faltzen 5 minutu harin jau. Utzi beratzen, baterak, arraskan. Ez, hori inoiz bez. Hori bez. Ni harriko dune nahi, hori jarraian egin behar da. Bikote hona osatuko genuke. Horretan ere, zer da hau, Epa, bikotiek eurek osatze dutenak. Badatoz gure lehiakideak! Alaia eta Leire, Nerea eta Mikel, Markel eta Ander. Etorri. Alaia, Leire, ze moduz? Ongi. Hirugarren programa, ez da romeste baina, veteranoak izan da, eredu emoten beste guztiei. Apur bat. Apurtxu bet, bai. Bueno, Alaia, ze moduz? Ongi. Hirugarren programa gogotxu, aurreko bino hobeto o berdin. Ito egun. Oso ondo, produktu farmazeutikoen goi mailako zikloa egiten, bat eta besti, Bai. Eta esan dugu hemen kimikari buruz asko dakiten, matematikari buruz bai, baina miluzeri buruz bai, Leire. Bai, gabera ikusten dugu. Bai. Eta jokatzeu, aplikazioan. Dena. Oso ondo. Duzu egin behar den guztia, alegia. Eta gaur, hemen txegauz eta ia zeo zer lortzen dugun. Alaia, Leire, ongi etorri, daupasuek. Eskerrik asko. Nera eta Mikel, bigarren ez gurean, zer moduz ikote? Oso ondo, erdiko lekua hobea da. Bai, eroso zaudete, sandwich tartean, horrela ez da. Bueno, berriako erredakziotik etorri den milaka bikotetako bat, zuena ere ez da. Sailak gogoratuko ditugu, Mikel, zu munduan? Okrez banaiz, Nerea? Gizartean eta webgunean. Ados. Eta orain Mihiluzeko saila. Berrian Laster erredakzioan egingo diotelako tarte bat honi ere, ez da? Bai, pikauta gauden ikusteet, gure artean. Horrere sortu da ranking bat. Zuek momentuz aurrera egitea lortu, bai? Bai. Dirurik ez. Bigarren saioa... Ea gaur. Gaur? Asmo hori da? Bai, noski hori. Bai, ez da? Behin aurrera eginda, sokatiran ere aurrera, finalera eritxi, sos batzuk irabazi. Gainontzean, Nerea, akordoi jolea zara? Bai, bai, orkestra baten jotzen dut, ez zainbestetan, leheno gehiotan baino. Zer orkestatan? Zangotz. Zangotz. Pasaitarra, orkestra bera? Lezokoa da. Lezokoa, ados. Zan duzu hau txikiarekin hori, barkamen askatu zela. Barkatu pasaitarra. San Juan darra izango alitz. Ja. Lezokoa akordoi orkesta. Hain zuzen, hori esan izun. Bigarren saioa gurean, 5. iritsizkero, akordoiarekin, interpretatuko diguzu Mihiluzeko eskua? Behar bada bai. Hori da, behar bada bai. Behar da, beraz bai. Iritsiko bagina bai. Bai, iritsiko zarete. Mikel, zu kirolaria, gehiago. Bai, bueno. Futbola jarraitu, aritu ere bai? Bueno, jolasten un lehen futbola maikan, eta bai lagunekin futbol zazpi. Ja, ari zara pixkanaka burua gutxitzen, ez da? Oita, gutxitzen pixkanaka, eta ja lagunekin, talde... Pero ni bakarrik paretaren kontra. Bukauko gola. Horako ligak diana Maccabi de Levantar, Patetinaikos... Horrelako izenak, zuena? Bayer de los Caídos. Oso ona, Bayer de los Caídos. Joan behar dugu partidatik ustera. Animo gaur, Eskerrik asko. Ni iguales. Bermioko portuan, goizeko ordu bizetan. Markelet, Ander, ze moduz? En elegante. Bueno, venga, aurreratukot. Apurtxuet pelotatxu eukiko txatila. Bai, Bai. Bueno, animo beste hoi. Bai. Markel, zema denpora zotan ikusi barik? Itxasko. Bueno, igual bermion parrandan edo lantzimeña. Orduan aspaldi. Miluzen bai, Miluzen oin 13 urte. Miluzen oin 13 urte. Eta umetan dantzan bebai. Dantzataldeko kide. Da, zu bandereño, zu dantzandereño. Bai, ni beran irakasle. Zu irakasle? Bai. Da Markel txiki da dantzari osona. Bueno, gaur egun bebai, Markel ordutik gauzasko pasatu, eta bestak beste ja Madrilen eta bizitzen. Bai. Ikusentzunezko eta zine inzen duen, zer zuzenduta bai, bere sasoian, eta orain zer ditzen zabiltz? Bai, nabil, produktora baten editore modure lanien, eta da, FPQek eta zine ikasliet izena, euren bideo didaktikuek eta editeten, da gara parte, hortik sartzen dan dirue, laburmetraizetan badue. Zen eure laburmetraizeak zuzenduta dutaz, da horre inbertiten dut apurtzuet. Horrepe dirutxue baliza da, eta hori argazkizen horrena da. Venga, geu bizok. Bizetaku etxien argazkizen. Ander erortzea, goi xili. Claro. Beratan neu. Txikitzuen neu.
Dandize bera. Hor sortu zen bikotea, ja. Dauda ikastolan txikitzen, hiru urte edo esamen. Dauda, Elizalde ikastola geure Bermioko ikastolie, da kaiola txikiko... A ber, mesedez, aurrekaririk ez dugu nahi. Ez ekarri argazki gehiago, eh? Ekarri. Ze asko desate dute, umetatik gara lagunak. Hemen txefroga bat, Froga hor, Ander orduan, umetatik lagunek. Da gaur egun, zetan zabiltz, Ander? Oin, ni zentro baten hau, adingabeko zentro baten lanien, eta, zestaban bizinaz, Bermiotara gara bize, bai hori bakotxa beran bide hartun dau, eta, nik familiz ez estaban, da bertan bizinai. Eskerrak miluze dauen, batzeko? Ai, klaro. Ez zara Miki orduan. Ez naz Miki naizie da. Hau da, klaro. Zer dau? Nik kaleti nuen, eta nizatezti, agur Miki. Benetan? Bai, Anaiarekin azutek uste? Bai, asko. Eta naizie da gazti haue, irurte gazti haue, eta ni baino motxa haue. Ni guapo honaz. Zalantzari, eta igual esate dizute, zuzara bere anaia, ez? Ez, bera da. Hori. Ni ez naiz Miki. Ahí está. Badakizu. Badaki zer da, bai. Segundo. Ongietorri, mutile, gau basuek. Bikote honak, Eta zakua, Erne, zema zifratara izteko zorian gaur jokoan, 99.000 eta 100 euro! 6 zifrako langa gainitzekotan. Urduri, ja. Publikoa ere urduri. Ondo? Bai, ondo? Irungo Txingudi institutoko lagunak apazuek. Tratu egin dugu gainera beraiekin, bidezki. Saloura joateko dira, eta beraiekin arduradun edo begirale Juanjo joateko zen, matematika irakasea. Txanda aldaketa egingo dugu. Juanjo etorriko da Miluze aurkezera, ni Saloura. Ados, ez da? Txalo ero, arapazuek. Ni begirale Saloun. Juanjo, maju da. Juanjo jatorra. Maju da. Bai. Matematikako irakaslea, homen. Bestela nire sekarri. Bueno, adi. Opa, Juanjo, Esan digute, 1.000 eurorekin zako apurtu egiten dela. Bai. Ez dago pisurik ordunia banatzen duen harin hau. Apurtu baino lehen. Hau pasuek puntua pilatzen hasi, arrastoz arrasto. Lehenengo proba, alai aleire. Lehenengo panela, lehenengo arrastoa hau. Auzo eta herri askotan dago. Bai? Eliza. Plaza. Ondo. Gentie. Horror. Ez duzu jubilatu asko ikusiko hor. Arrasto ona. Taberna. Parkea. Polikirolde gize. Bueno. Ibiltzen dira, Euren erritmoan. Kontzertuak egun batean, Baskaria bestean. Venga, ona. Diskoteka. Gaztetxea. Ondo! Lauro puntu. Nere Ana Mikel, zondo. Hasi gara puntuak banatzen, bigarren taulan lehenengo arrastoak dio, estarria prest eraman behar da. Kantu gira. Zer? Bueno. Hau! Horrek esan nahi du gutxienez nerea parte hartzaile bazarela. Ba ez, baino... Kronikaren bat idatzi noiz baite edo? Nire aita ez daulako atzetik esaten, etorriko zea, hurrengoan etorriko zea... Aita bai joaten da. Bai. Ze ona. 1 puntu gehiago, segulako. Wow. Lehen biziko. Marcelander, 3. taula, lehenengo arrastoa. Austeak hotza eman diezazuke. Aginek. Kalefakzioa. Ondo? Izotza. Gauzak lotuta edukitzea gustatzen zaio. Leizue. Tenderetea. Paso. Metalezkoak zein plastikozkoak dira. Zerradurie. Zartagina. Kremaiera. Zer da? Ez lauroi. Hau, azera, Bai, aleire. Eta gu, ose? Asi da, saioa, esaten hauek. Orain puntuak irabazteko aukera. Aprobetxatu beharrekoa bai edo bai, Hartu lekua, initzioak egiteko, Nerea Mikel bezaldean. Zuek segi, puntuak irabazten. Hau da, hau. Demora. Itxatu ondo, Eta ekin.
Telebista. Lehioa. Pantalla bat. Datu da. Neurria. Tablet bat. Neurria eta... Neurria zer? Altuera. Mediku... Rekonozimendu medikoa ez? Ez. Vale, altuera... Burgada, tableta, mubia, txikia. Sentimetroa. Estua. Bai. Malabareak. Malabarak. Bale? Zoom, malabarista. Bai. Bale, zutea oio bat. Bai. Bale. Eta oioa eta oiarra. Bi oio. Bat Vale, falta. eta sentimetroa, milimetroa. Bale, bai. 2 milimetro. Neurria. hartu. Luzera. Tamaina. Txikia. Regla. Bai. Hori bai! Hortxe, eginen eta zentimetroak, milimetroak denak erregelan bilduta. Ondo. Gero gogorra ez da, alaia leire zuentzat, olioarena egiten hasita, tximinoa! Malabarrekin zoi inoiz? Bai. Bai, ez, Eskolan egite genituen, bai. Bai, ba. Bai, gimnasian egite genituen. Bai, Gimnasian, gorputze ezkuntza. Geratu nintzelako zabalik gure zirko eta gero, Euskal Telebistan Ekainekin. programie, bai. Ze ona, Bueno, ekainekin. ekaineta danak, da Bai. txikitsuek eta, Baita ere, azierreta. ja, umetatik. Nik irurekin badakit. Ez dauzkagu orain iru... Nik ez dakit. Bueno. Da, inbidia, Vale. Seirekin ere badakit. Ez Bueno, ditugu demostratu. Mikel eta Antxonen showa, gero. Egingo dugu, Momentuz, irurogina puntu zuentzat. Tranquideok, pilota batzuk, mesedez. Zerbait hemen. Akaso malabareak egitea tokatuko da, Nera Mikel hartu lekua. Markel eta Ander, bestaldean. Bermio. Dale. Bai. Utsi, puntu batzuei. Mucho. Debora. Txaron, Txan. Bai. Eta orain bai. Soka santuen. Bai. Bai. Kalkuladori, Mobi, Tinder. Bai. Matz. Tinder. Maize bat, kartazokuen. Bai. Ondo? Domino, ez, kartazokun diskutidu. Bai. Alkarregaz diskutidu, Bai. irabazi batepez, Batek batek irabazi, irabazi beste beste galdu. Ez. Maizokuen azerretu. Bai, Hartu lekue. Bai. Bai, baina, espero genuen Markel hortik abiatuta zuia laur metrai bat ere ingo zen duela. Fijo. Haserre daudez, bata joan da bestearen maitalearekin, eta euskalo. Segundu baten asmatza da Tinder? Segundu baten? Parkatu marki soltatu da, Oso ondo, irurogina puntu, hau bazuek. Hain bizkorra asmatuta esan nahi du aritu garela, ez da? Mai jokoetan, dinot. Beti ere. Markel Ander, zuen txanda, alaia leire, bestaldean. Ondo, Lanak fin egiten. Bera, puntuak bildu. Hor utzi duzue. Barda. Ba, espada. Debora. Bueno, Banatu ondo, Eta hasi? Etxea, teiatua, Ez. karpa, zirkua, Ez, zer da hori? eskailera, Bota, ez. Suiltzaia. osaldia, eskalatzea, ez, Zer da? Rokodroma. Ez. Bigarrena. zu, pertsona, pentsalea, Handia. Bai, zer? buru handia, Bai. Ondo. gulpidun aulkian egotia Bai. eta Bai. erizaina, o medikua, o eramateuna Bai, zaintzaia, gidaria, ondo. Bat falta. handia, Bai, zer da ba? Etxea. mendia, Mendia, ondo. Venga, bero. bai, Elurra. Ez? ez, sumendia, Vale. Oso, ondo. Ez da? Zer da? eta laba, Bai, vale. Tire emozionak. Laba, sumendi lehiztak oso zaigu, laba. Horita, Ondo. gero, ez dakit, ez da inbesterako ere, burua hundiata. burua. Ados. Gero handia. Baina uste nuen, ni burua hundia, ez da horrela, Proportzioak ondo. Dana, giruroina puntu! Aurrera pena, zazpikerako gaur edo txistie? Zazpiki daukagu. Vale. Bai. Bestela buruan Ja, diren irekitan, txiste edo? bat, etorriaz burura, Ah, bai, esan hori kontratakatzo. Gorde aldot. Taperrean dago, ados? Eroglifikoak, orain, alaia leire. Asmatzeko prest? Bai. Bai noski. Lehenengoa denpora. Zerekin egin duzu pastela? ume, Ez? Aurra. Ez? aur, Ez. zure, A ber, ume ez, zer da, eta gero nola esaten du bekuek be bai? mutil, no, Ez? bea, Bai, ez zer da? Uepa. Buru bat da, bai, ume bata eta mutiltxu beta, baina burua, akenduta buru.
ekin, esaten digu zine zuzendariak eroglifikoetan azken aldian, orduan da, hor buru ekin. Hor buru ekin. Buruak. Epa, iarintxu hau, Bai. osatzen dugun. Alai aleire, bigarrena denpora. Erasmus egin du, Kokope... irakurri. No. Erakurri. Kokopen. Kopenhagen. Hori bai, hori bai. Ko, erdia daukagu eta ko bakarrik behar du. Ko, pen eta ag zilarreren zeinu kimikoa, en Kopenhagen bikain. Zilarrezko, mina? Bale. 30 puntu, ondo. Lagun bat egin zuen, Kopenhagen? Guau, ze ederra. Buah, leku ederra, Bizitan, zema denpora? Duela 6 urte izango daia. Guau. Bai. Garesti, hori bai, baina polita. Nerea zuere izan zara? Ez, ni izan itzen pixkat berago, herberetan, baina garesti berdin. Leku onaura ere, bai. Ba, lehenengoa Nerea Mikel, hausia denpora. Atzo egon nintzen... Mun dakan. Ez? Munezkea. Zer da? Mundua, lurra, lur. Ez? Zer da, zehaztu? Mapa. Ez? Amerika, Bale. amer... Amekea ez, ezkea, amezketan. Bai! Ondo! Amerika erikarik ez, erdia behar dugulako ame eta ez zein horiketan dago. Amezketan egon nintzen, ederto? Garunak ere ketan zuek, Bai. Baina oso ondo iritsi gara? Ia bigarrena, denpora. Utziko aldi dazu. Abanikoa. Abanikoa. Bai. Hau diboz bete zaigu, eroglifikoen. Aban Niko etxart eta Abaniko A. Abanikoa, oso ondo. Zer duzu? Abanikoa? Ez bereziki, baina esango nuke laster baiet. Bai, bada bizitzan fase bat. Bai, esango nuke. Animo, hori puntu. Azia tarteka. Dotore. Berotasun batzuk. Markel Ander, berotasuna eroglifikoek emate dute, noski? Bai. Bueno, esmatu behar, Lehenengoa, denpora. Atzean utzi dute... Risa. Keriza. Risa. Kereiza. Bigarren zatia. Bota boga. Boga. Kereiza boga. A ber, kerizaren bigarren zatia. Risa boga. Zia boga. Bale. Gerezia, gererik ez, zia bai. Bota, boga. Ordezkapen hori egiten dugulako. Zia boga. Bale. Markel Landerri, einber ba, bota. Bedurria, Bai. Markel Lander bigarrena, denpora. Kirola egin ondoren izaten dut... Apetitu. Bai. Apetitua. Bai. Hemen zera musua pa alderantziz irakurtzen dugu, izpiluan. Ti, teari, Charlesek, eta tua. Tua. Oso ondo, apetitua. Punto, bikote, Markel eta Miki. Barkatu, Ander. Puntu, oso ondo. Gantza daukatzu, benetan. Horain bai jaskiz aztikitxo bat. Oso ondo. Jatun honaku, Bai. Jatetxe batera joateko, arazorik bat ere ez. Lehen plateretik hasi eta azken burukora arte. Oso garrantzitsua, azken buruko ere ondo aukeratzea. Ze ordura arte oso ondo joan den zerbait, azken momentuan zapuztu liteke. Postel txar batekin, zaizu gertatu? Ez da ohikoa. Ez dut asmatu, gertatzen da. Ez da ohikoa, baina tarteka gertatzen da. Jatetxe honetan, esaterako, menuan, azken buruko gisa eskaini baitigute, kirten izozkia. Eta zuk diozu, orain arte ondo areginen. Eta hau, gazteleraz dio mango zaporeko izozkia dela. Mangoa, zartaiaren mangoa kirtena izaten baita. Guau, oso ona da. Bueno, nahi duenaren zat, hortxe dago aukeran. Ezkerrik asko bidantzeagatik, Oharra. Kontuz, Esan didate ez egiteko kirten txisterik. Ados? Ez du egingo? Baina burura etorri zait. Bueno, Gera daila hor. Bale? Bale. Txingu dizuek ondo? Abesteko prest? Itxaron, pelotak dakuz. Dauzkagu? Bai. Benetan? Bai. Malabareak? Ni iluzeko esku egingo. Zer da? Atxeden hartu dezazu. Bihar batera, eskerrik asko, sare batean lotuta gainera. Oso ondo. Orduan zein denanik? Zer da? Zuek abestu, Antxoneri. Animadanak. Venga. Hasita buka, Iraun beharra buka besti guztiak. Venga. Zer zaude? Mikel inbiriz, nipen nahi. Gero zu, Mikel. Bat, bi, ta hiru. Ni iluzeko esku, atxeden hartu ezaz. Ondo? Esku honetan dago zure onda.
Bai, hori ez da ikusi! Sekulakoa dago, Oso ondo! Hau da, hau, Antxonteieria, oso Gero ondo, zeta zaila jartzen dute aurkezleen lana, Oso ondo. Alaia leire, malabareak egiteko prest? Bai. Marko. Hombre. Ba, guazen. Lehenbiziko eskua, okerrerantzukoaz. Bueno, argi geratu da. Bistan dena. Kontuz, Norena da, You're Losing Me. Dua Lipa, Taylor Swift, Britney Spears. Taylor Swift. Apa zuek. Swift errazara leire. Bueno, pixkat. Getxoko zein auzotako argazkia da hau. Algorta, Neguri, Aiboa, Areeta. Algorta. Neguri. Areeta. Oso ondo. Erra lekua. Bai. Erre. Danak. Baita ere. Nor da, artilearekin egindako lan honen autorea? Madari gorria, maduisa gorria, marrubi gorria edo masusta gorria. Ze politxe? Bai? Masusta gorria. Maduixa gorria. Ondo. I? Eta aurrera. Entzun. Când faci un sport de genul, nu prea ți se pune familia în pericol. Dar sportul te schimbă fundamental. Gândești altfel, te maturizează, îți oferă o anumită rigoare. Interesgarria. Ze hizkuntza da? Serbiera, errumaniera, errusiera edo kroaziera. Kroaziera. Serbiera. Nerea eta Mikel. Nerea Mikel. Serbiera. Baina. Rumaniera. Laugarren errebotean. Apropos egin dut. Puntuak banatu. Bai. Askatzeko aukera ere badago, baina goiz izango da oraindik. Bai. Eta? Zenbat inurri espezie daude munduan? 2 eta 4.000 artean, 6 eta 8 artean, 10, 12 edo 12.000 baino gehiago. 12.000 artean. 6-8.000 artean. 12.000. Baina gehiago. Baina gehiago. Guau. Bai. Zemat? Beldur pixka bat emateko. Bueno. Beharrezkoa dira hauek ere, noski. Katean, Bai. dana da beharrezkoa. Segi hor. Ze hiritan gertatzen da Jasone Osorok idatzitako jararen abentura hau? Bartzelonan, Parisen, Madrilen edo Bilbon? Bartzelona. Oso ondo. Ondo. Ene? Okerrerantz goaz, eta azalpenak dio, Ibon Gazainazpi kazetariak, berriako elkarrizketa batean iritzia emateaz esana. Bona ba? Horrela? Bai. Nola du izena, antzerki talde honek, oiuka, gilkitxaro, trulalai edo zerukoak? Trulalai. Gilkitxarro. Munduko antzerki talde honena. Dala entzun dut. Berriako bi erredaktore hemen. Bai, irakurri, baino. Hobe duzu, Estela. Bai, Estela kalera. Probatu nahi, edo? Aukera dago? Ez? Igual ez. Aurrera ingo dugu. Zein koloretako ondoa du Jimi Hendrixen disko honek? Zuria, arrosa, urdina edo horia? Urdina. Arrosa. Horize. Ondo. Eta zuek ere beste beste, Eskatzeko aukera? Bai, askatu ingo. Nahi? Bai? Gauza askoren inguruan zentzu kritikoa galtzen ari gara. Jabetu dira eurak ere? Zuzen duzu, Ander. Bai. Nervizue. Venga, guazen. Zein da Isa Sakararen abesti honen izenburua? Hartuta zure eskutik, mila bidei zurekin, New York, Japon eta Bali edo Zumaiako portutik, galduta unibertsotik. Geldiezinak betirako, 13 edo dena zara? Betirako. Dena zara?
Hermio. Geldiezinak. Pausue esportatu beharko zenuke. Bai, zeure pauso propioa. Guin, ezker. Ondo irakurri. Erne. Gustu zuk irakurri. Gauza askoren inguruko zentzu kritikoa galtzen ari gara. Seguru. Bai, ia ba, oso ondo. Komoina, Bale, lehenengo komodina banatu dugu, Nerea Mikel bigarren eskua zegoena izango da. Eutxi, puntu behi komodinari. Dena izorra dezake. Baikor gabiltz gaur. Bai. Zein da argazkiko pilotaria? Naroa Agirre, Olatz Arrizabalaga, Amaia Aldai, Nora Mendizabal? Nora Mendizabal. Osondo. Letra. Nongo ondartza da, argazkikoa Gorliz, Bakio, Ibarrangelu, Sopela? Sopela. Osondo. Te. Entzun hau. Itxasoak beren sare larrietan ditu. Kateatu, enredatu, gati batu, lotu, zelan jarraitzen zuen, kantuak? Lotu. Kateatu. Gati batu. Ondo. Batu ditu Sarriren letrak. Bale, ze politxe kantie. Bai. Nerea Mikel, zerri da argazkikoa? Zornotza, Ondarroa, Gernika Lumo, Larrabetzu? Gernika Lumo. Gernike, bale. Ene. Aurrera egin da, beste galdera bat. Zenbat metroko garaiera du Gipuzkoan dagoen Aitzorrotz mendiak? 728, 848, 928, 928. 848. Errobatea. 758. Ondo. Eskatzeko aukera. Janariarekin lotura dauka esaldiak. Dena izorra dezake, Saiatuko gara, ez, Nerea Mikel. Entzun. Ze talderen kanta da esna zaitez. Ene kantak xirula mirula baloreak kantu kolore. Kantu kolore. Osondo. Saiatuko zarie? Eskatzen? Ez. Eman beste bat. Nola du izena marrazki bizidunetako neskato honek? Rita, Mila, Dani, Kati. Mila. Kati. Rita. Osondo. Pita, gorgorita. Eskatuko? Ez. Nerea Mikel. Ze kiroletan aritzen dira Nafarroko biraka taldean? Eskalada, xakea, bizikleta, gimnastika artistikoa. Bizikletan. Bai? B. Bi galdera ditugu oraindik. Eman. Nola esaten diote etxarri aranatzen norbaiten atzetik ibiltzeari? Ñapa ibili, tras ibili, fuki ibili, traka ibili. Hau, gero zin dela txisterik hemen. Zagit, esan nahi ezona. Fuki ibili. Fuki. Polizia. Bai. Fuki nabilkizu. Eta gero ja, beste aukeretako. Jaka. Nerea Mikel. Bai, saiatu. Saiak ere egingo dugu edo azken galdera. Bizkor? Venga, beste galdera. Venga, azkena entzun danok. Azken galdera.
Ze urteetan kaleratu zen de Mamas and the Papas taldearen California Dreaming kantu zoragarri hau, 1995, Azken galdera, azken aukera komodina eskuratzeko. 75. Ondo. Vale. Nerea Mikel. Pikante puntu bat. Zer? Pikante puntu bat da, baina pasatu... Pasatuz gero akabo, karo baino. Ta? Pikante puntu bat. Azken aukera? Atsegina da, baina pasatuz gero akabo. Ikusten data, Mikel! Nerea, Mikel, nik hasieratik ikusten nuen hemen, idatzita daukat. Baina, eski esan, hor geoi. Oso ondo. Lasai. Pikante zaleak? Bate. Ni pixan Bate, nerea gorroto du. Bate. Bai, Ba, nire da behirau. Nire zalea. Bai. Markel Ander? Zero. Apurtxu bet. bai. Markelek bat ere ez. Noia izan zazaporea zara- garren, hirugarren eskuak. Venga, ba. Jasan ahalko genukeen min hori. Bueno. Berriz ere, Uf. Bajutik, zaudia, Idazle hauetatik zein da zaharrena. Unai Elorriaga, Arkaitzkano, Aritz Gorrotxategi edo Kirmen hori, be? Arkaitzkano. Aritz Gorrotxategi. Kirmen Uribe. Ondo, enuken asmatuko, neupez? Bitu? Ondo. Eta txiko, konturatu nintzen, behar nuela, hizkuntza nolabait gerturatzeko jendearenera beharrezkoa zela euskara ikastea. Nor, entzun dugu kontutan, Jon Ander, Jon Mikel, Jon Gotzon edo Jon Andoni. Jon Gotzon. Gure Jongi. Be. Hirugarrena. Usaitxarra badago, elantxo ben, nola esango diote, makurra, zundia, azelea edo xakia. Zundia. Zundie. Bermeo zundie. Zundie. Erto. Segi ba. Nola du izena talde honek? Ekarri zudur gorri da nire izan, ez? Nola du izena, taldea! Aztelen goizak, aztelen arratsaldeak, aztelen eguerdiak edo aztelen gauak. Dana zeu! Aztelen goizek. Jarri egin behar da izena hori, Figura barri bat, Bai, ez da? Denani, eta erantzun nik, eta... Markel Ander? Aurrera ingo dugu, ez da? Bai. Zein herritan, atera da argazkia, Garde, Burgi, Erronkari, Uztarroze. Burgi. Erronkari. Ikain. Oso ondo. I batzuk. Aurrera. Ondo. Fermin Muguruzaren ze abesti da hau. Hey, what I say is, this is J.A. We're doing the right in the Basque Country. Hey, so this is J.A. Buah, ze ona, Ze abesti, itxoiten, itzuliko naiz, Pantera Beltza edo Euskal Herria Jamaica Clash. Euskal Herria Jamaica Clash. Euskal Herria Jamaica Clash. Jamaica Clash. Disko hau, Ondo, Markel Ander, komo baina jokoan? Bigarren alitzatekena. Zer da? Jasan ahalko genuken min hori. Badakigu zer dan, bai, ez dakigu... Bueno, azalpenak dio, Amets Hartzailu zen bertsoa. Irabazizuen bertso txapelketa hartan, kantatua Barakaldon. Probatuko dugu? Azkena. Edo? Venga, beste bat. Aurrera. Venga. Vale, listo. Zein lurraldetako edabidea da Alea? Zuberoa, Araba, Lapurdi edo Nafarroa berea? Nafarroa bera. Lapurdi. Berriakoek badakite. Araba. Eta askatzeko aukera zuek ere? Lanak. Horrenik ere? Aurrera ingo dugu ba? Aurrera bai.
Zein motatako untxia da argazkikoa? Kaliforniako untxia, untxi urdina, herbereetakoa, edo Rex untxia. Oso datu garrantzitsua. Gau honetan. Jakin beharra dago. Rex untxia. Polizia untxia. Batzuk badie. Bai, kontuz. Alaia Leire? Herberetako untxia. Leirek badaki. Zan duzu alakorik etxean, edo? Ez. Bita da, Komo ina lortuko zenukete? Esaldia botaz gero. Probatuko dugu? Bai. Zer? Probatuko dugu. Venga. Bihotza ez da enbor bat bezala bitan... Zer? Ikote? Oh, lastima. Gerturatu gara baina. Venga, hortxe gabiltz. Markelander. Vale, venga. Ernezuek ere. Ze bi artistak abesten dute This Is Me kanta. Miley Cyrus eta Joe Jonas, Demi Lovato eta Joe Jonas, Selena Gomez eta Nick Jonas edo Ariana Grande eta Nick Jonas. Demi Lovato da Joe Jonas. Tasmatu. Eta esaldia askatu ere bai? Edo? Bai, listo. Bai. Bihotza ez da enbor bat bezala bitan puskatzen. Zuzena da? Busku, ja. Bai! Bigarren komoina Bermiora. Adiganok, markagailuetara goaz. 290 puntu lehenengo markagailuan Alaiak eta Leirek errenterian. Pasaido Ibane Basauri, 750 eta komodina. 440 eta bi komodi Bermion. Zein da zuzena? Alaia Leire, sare barik, aurrera. Goia bat dute gutxienez. Jone Laspiur, Urko Lazabal, Maite Arroita Jauregi, Ainhoa Eskizabel, Eneko Sagardoi, Jose Ramon Soroiz, Laura Mintegi, Ane Santesteban, Telmo Irureta, Pascal Gain, Alberto Iglesias. Telmo Irureta. 2023an irabazia. Nerea eta Mikel. Maite Arroita Jauregi. Akelarreren soinu bandagatik. Markelander. Eneko Sagardoi. Handiarekin. Alaia Leire. Jose Ramon Soroiz. Aktore aparta, baina ez du goia saririk jaso, ez? Nerea eta Mikel. Jone Laspiur. Han filmen egindako lanagatik. Markelander. Alberto Iglesias. Dolor y Gloria filmeko soinu banda dela ta. Nerea eta Mikel. Ainhoa Eskizabel. Makillaje honenaren saria. Markelander. Zein... Espadakizun, komoia. Seguro? Bi eta bi. Seguro? Espadakizun, bai. Vale, komodin bete erabilko. Urko Olazabal agertu da. Nerea eta Mikel. Hago que bai komodina. Claro. No batuek. Eta Pascal Gain. Eta bere soinu banda, 150 puntu. Nerea Mikel. Leheneko gunea. Nerea eta Mikel, bigarren errondan adi, zuzenbidea ikasi zuten. Michelle Obama, Nelson Mandela, Itziber Garmendia, Itziar Atienza, Brad Pitt, Sustraiko Lina, Amal Clooney, Mikel Pagadi, Natalie Portman, Michael Jordan, Mahatma Gandhi. Itziber Garmendia. Zuzen. Markelander. Bai. Itziar Atienza. Deustuko Unibertsitatean graduatua. Alaia Leire. Amal Clooney. Sondo. Nerea Mikel. Mikel Pagadi. Gero okertu egin zen noski. Sustraiko Lina. Zuzenbidean lizentziatua bai. Oso, ondo guztiok. Alaia Leire. Hiru eta hiru. Natalie Portman. Zuzenbidea ez, psikologia ikasi zuen. Nerea eta Mikel. Michelle Obama.
Harvard Unibertsitatean. Markel Ander, 2-2. Bai. Nelson Mandela. Ondo. Nerea Mikel. Zuzen bakarra. Bai. Mahatma Gandhi. Eta asmatu! Hau ere, 150 puntu gehiago. Oso ondo, eta kotileue, kasetaritza Brad Pittek eta Michael Jordanek geografia. Ondo? Asi egin omen zen Jordan. Bukatu. Bueno, zer da. Horrela dionerako bukatu ez zen bukatuko. Markel Ander 3. erronda, Arabako Errioxan daude. El Villar, Bastida, El Ciego, Ekora, Kripan, Espartza, Guardia, Gorza, Mañueta, Oion, Orontze. Guardia. Herriburua, bera? Bastida. Zondo. Nerea Mikel. El Ciego. Markel Ander. Espartza. Hau, Nafarroan dago ba? Alaia Leire. Ekora. Besteak beste ETS taldearen jaioterria. Nerea eta Mikel. Oion. Edurne Azkarate bertakoa. Alaia Leire. Orontze. Hau ere herri Nafarra. Nerea eta Mikel. Mañueta. Ondo? Beste biak eta planto. Planto, ez? Planto. Ondo, ba, iruro puntua zetan. Gortza zegoela guztian da. Oso ondo. Markagailuak 280 Alaiak eta Leirek. Zer da, 1110. Nereak eta Mikelek. 420 Markel eta Ander. Hirugarren saioa, eta azkena, Alaia Leire, zer? Pena. Bueno, esan duzu, Atzetik gaur, ezin. aurreko lanak berdindu hobetzen ditugun, bueno, orain artekoak ondo egin dituzue, 375 euro irabazita. Horrela, ondo ez atxekabe honi aurre egiteko botikarik ezagutzen dugu? Akaso izango da, etxetik miluz ikusten jarraitzen. Bai. Ados, Pikote, eskerrik asko tortzea datik, Final aurrekoan, Pikote, Nerea Mikel, Markel Ander, 1000 puntuko langa, saikapen fasean. Zuela ditu, zuela emiziko, Hori ospatu da. Hori ospatuko Mikel, zure gara joango naiz malabare batzuk egin ez da korrika. Epa. Hainbeste maia zakate. Zurea da ardura, zu ikusi. Nik birekin dakit egiten. Ospatzeko 1000 puntu. Zuekin, Mikel. Epa! Eta iru! Ba, orain, horri gehitu jozu sokatirako galderak erantzutea. Oia, komplexoago. Ez da, utzi pelota txakor. Markel Ander, zuek ondo ez da? Bai, ja berezute, ja listo. Eta sufritu dugu. Bai, apurtxo beti. Moinak nola erabili behar diren ere ikasi dugu. Bai. Urrengo baterako. Puntu gutxiagorekin sailkatuta erantzuten lehenak zuek. Ados, hartu lekua, sokatiraragoa. Denbora. Ze aztertzen du kartografiak? Mapak. Zuzen. Tren elektriko bat hegoaldetik iparraldera badoa, norantz joango da haren kea? Hegoalderantz. Ez dukerik botatzen elektrikoa da. Zamudion bazaude, ze lurraldetan zaude? Bizkaian. Bizkaian. Zuzen. Nola idazten da 13 zenbaki erromatarrez? X, palito. Ondo. Nola deitzen zaie egile ezagunik ez duten lanei? Anonimoak. Anonimoak. Maiderrek 6 sagar ditu, Jonek 3 oparitu dizkio, eta denak erdibitu ditu. Zenbat sagar ditu Maiderrek? 4 erdi. 9. Nola du izena panpina bat bestearen barruan daramatzan panpina errusiarrak? Matrioska. Matrioska. Hondartzara bazoaz eta itsasoa bare badago, zein koloretako bandera egongo da? Berdea. Berdea. Estatu Batuetako zein hiritan dago etxe zuria? Washington. Washington DC, bai. Gallartan bi daude, Larrabetzun bat eta Ispasterren bat ere ez, zer da?
Mehatzak? Eleizkia, nola deitzen zaio argiarekiko sentikorra den begiaren zatiari? Irisa. Erretina, zein animalia da ezaguna oroimen bikaina duelako? Astoa. Elefantea, zenbat segundo ditu 2 minutu terdi irauten duen kanta batek? 150. 150, zuzen. Nola du izena Saturnoren sateliterik handienak? Paso. Titan, zein da Turkiako moneta? Eurue. Lira turkiarra, zer da zuretzat zure aitaren emaztearen amaginarreba? Paso. Amona, zein da munduko oianik handiena? Amazonas. Zuzen. Zein anaiek sortu zuten historiako lehenengo filma? Lumiera anaiak. Ikain. Zein koloretako txapelak dituzte potjokiek? Zurizek. Zuriak. Zein da esperantzaren kolorea? Berdea. Ikain. Nork egin zuen famatu New York, New York, abestia? Sinatra, Frank Sinatra. Sinatrak. Zein ikur dauka Finlandiako banderak? Gurutzea. Gurutzea. 90ko hamarkadako ze urtetan hiltzen Freddie Mercury? 96. 91. Nor da animalien sendagilea? Albaiteria. Bai. Zein da behatz potoloaren izen zientifikoa? Behatz potoloa. Palux, zein motatako artelana da txilidaren haizearen orrazia? Eskultura. Eskultura. Ze aztertzen du birologiak? Begizek. Virusak, zein materialekin zegoen egina 3 txerritxoen 3. etxea? Ladrilloaz. Harriarekin, bai, ondo. Ze herrialdetan dago Transilvania? Errumania. Bai. Ze herrialdetakoa zen jaiotzez Cantinflas komiko ezaguna? Mexiko. Mexikarra, bai. Zenbat kolore ditu Bulgariako banderak? 3. 3? Ze izengoitirekin da ezaguna Antonio Carlos Santos de Freitas? Paso. Carlinhos Brown, zein da eguzki sistemako azken planeta? Sexo que tira! Ze ondo, Vitali, Oso ondo? Bueno, Markel Ander, ederto? Eusten. Bai, bueno, bai. Ezi, finalera iritsi. Ondo da, lehenengo egun esateko ondoa. Eta helburuen lehenengo egunerako beteta. Bai, listo. Markel Ander, eskerrik asko, urrengo arte. Gaur bai! Nera eta Mikel finalean dira bigarren saioan lortu dugu, aurrera egitea. Lortu du. Ez da, malabareak ere egin ditugu, denetik. Danetik. Bai, zako eraman, eta jazta. Horixe bera, zako irabaztea. Honekin malabarerik ezin da egin, Zaku bakarrarekin nahikoa, Erne, gaur jokoan, 99.000 eta berren euro! 99.000 eta berren! Gulakoa. Txingudi institutoa Irundik, haupa publikoa, ondo. Lazer Juanjo aurkezle eta ni begira lezuekin, Ados, ni salon. Bale, eginda tratua. Etxeko ideialdia gurekin bat egiteko momentua dalako. Nerea, Mikel, galdetuko dizuet batzutan artista bat ikusi zuzenien joten eta bizitza aldatzen da, Zatezu, wow, ze momentu, edemetik aurrera bere jarraitzaile sutsua izango naiz. Norekin? Gertatu zaizue? Nei, humila izango nezien, nei olatxalago horrekin gertatu zitzaidan. Nei etesekin, ez nituen ezagutzen duela urte pilo bat, eta etorrezean Basauriko jaieta, eta hor amodiozko historio bat azizan. Ze derra, danok dakulako lan kontzertun emate oso zoriontsu izan garana, edo bizitza aldatu diguna, edo musikariekin. Beteko dugu hurrengo tartea, Nerea Mikel Sorteon. Euskal Herrian jo dute zuzenean denbora. David Bowie, bai edo ez? James Brown. Madonna. Igual iparralde negoen kalakakin. Izan daiteke. Nirvana. Ez. Tina Turner. Bai. Bai. The Beach Boys. Miles Davis. Bai, tipiko bat egon daiteke lesaldi baten. Bjork. Ez. Auguste den. Bob Marley. Kiss. Igual bai, ez? Bilbon. Xamame xajotea. Bai, nintzat. Nina Simone. Bai. Ez? Oto agit, morezet.
Jamaikakoa kokatuta, egiaztatu egingo dugu. Zeiakat, daude. Vale, a ver. Nik uste kate bitxu ez igual baita. Eta bat, ez dugu igual, ez dugu. Bai, Banan lauko. Pues, eman eta bai ez datu. Iru? Hostia, pues ondo daude. Oso aldaketa honak? Vale. Iru aldatitu. Baita iruak ondo. Orduan aldatu behar dira. Denpora aurrera doa, guai segundo. Azkar. Aldaketak egin eta egiaztatu nahi baduzuen. Be iru, aldatu bat berrik. Zein aldauko deutin atorra erroi? Venga, bai ez. Nola bakat? Ez. Vale. Bai, Nerea eta Mikel. Kokatu ditugu. Musikariak baiezko eta ezezko ere muetan. Urrezko galdera. Europarrak dira bi. Denbora? Bi hor bai. Eta gero. Nik uste, igual bai. A ver, Hermana Amerikarra. Tina Turner ere bai, Madonna bai. Venga. Venga. Igual nire seguntzen. Zakit. Zemuz, Nerea, Mikel. Bezki. Oso ziurrez. Eske batzu, claro, azkenen hainbeste jaialdi eta igual jasaldian duela urte pilo bat egon dira, o beken, pixkat zail, baina bueno. Bestela, erraza gartzea ere ez baita. Egia da. Ezezkotik baiezko ekarri dugu Nirvana taldea. Euskal Herrian zuzenean, bai. 92an Bilboko La Casillan jo zuten, Nevermind lanarekin. Etzien ezagunak gitarrak apurtzen hasi zien. Eta hor. Karko behin gitarrak apurtzen hasi zen, gure lagun batzuk egon dielakoan eta galder egon zien. Bai, Casillan ikusten eta aho zabalik, nortzuk dionek. Pare bat urtetan gero gure idolo bihurtu zen. Tina Turner. Bai. Bilbon hau ere, 87an, kasu honetan, Biztalegre zezen plazan. Wow, ikusiko nuken hau zuzenean. Beach Boys. Bai? 2001an, Biarritzeko Agilera zelaian, eta 2019an Bizkaiko Music Legends jaialdian. Bitan. Ja, sartzara. Bai. Ondartzara, baina lasaia. Bai. Eserita. Miles Davis, bai? Eta bere trompeta, Donostiako jasaldian, 1990an. Kiss? Bai? Egurra? 2010an Gasteizko azkena rock jaialdian aritu ziren. Wow, Nina Simone pentsa ikusten entzuten bere pianoarekin Euskal Herrian. Bai? 92an Iruñeko Zitadelan jo zuen kontzertu baldar xamarra, tamalez. Honek oso sasoi txarra. Eta sasoi horretan izan zuen azkenetan. Ate asko irekita bai asko sufritzutako emakumea. Bob Marley. Ez dugu. Euskal Herrian jarri. Zuzena da? The Wailersek bai, bere taldeak bai, baina Bob Marleyk ez. Madonna. Bai. Zuzena da? Hor txakatxak, bai, lotura badu, eta kalakan taldea, beste. Euskala zentzun dugu. Horregatik. Ez da sekula izan, Euskal Herrian eta hortik aurrera, David Bowie bai, Donostiako Belodromoan, James Brown, Donostiako Jasaldian, eta Bjork, Bilboko Guggenheim Museoaren 10. urteurrenean. Urrezko galdera. Lortutako €175 horiek 1.000 euro bihur daitezke, Galdetu duguna da, zeintzuk diren europarrak. Bjork aukeratu dugu. Mikel argi. Islandeko, uste dela. Islandiakoa.
Bai? Ustet. Hala da bai. Herrialde berezia. Bera ere alako xe baita. Zalantzak? Bai. Bai. Iat. Buena nola zen? Ai. Abestiak onak, Zer, Nerea Mikel? Kontu hau gehala, gaziko. Ze konturatu zara? Ba egun nordan. Nor da? Uste David Bowie dala. Zer ba? Inglesa alako. Zer da? Zer David Bowie. Zer da? Bai. Igual ez da jaio, 1.000 euro eskuratzeko aukera, Nerea eta Mikel, urrezko galderan. Kiss edo David Bowie? Kiss da? Londresekoa, osondo. Mikel, Nerea, konturatu gara. Jokoa golixe baitu eta presa garitzeak ere bai. Nerea, Mikel, gamorik ez ardea, 175 euro eskuratuta. Hasi gara dirua irabazten. Eutxi horri bikote. Etxeko guzti eskerrik asko, gure musika jarraitzen egoetiarren gaueron. Plazer bat, gabon.